dakit, pilaka baten dago aurrera jarraitu. Eta, bat ezkera, energia? Aurrera, ez da gure dago gara, bera ez da. Bai, baina larte ikusko gara berriro, bai, abenduako beta lauko kale jiran. Zuek joan zarete kale jirara? Gubarakin kale jiratzen duzuela eta erakutsiko dutxegu gure esaldiza. Zeran, prepara un gira, kale, gira. A ver, Dano, a ver. Trikitraka, barraka. San Andresena datuz batzuk. Ez da etortu San Andresena. Ni bai. Rikuari bat zelan eitzen zuten, zua zelan eitzen zuten, eta zelan eizatzen zalen, gure amaman, eta hola. Kurno zaiate? Baina, uste da ez dara betiko zirko bat. Zera da? Da zirko bat, baina da non artean osatu dago zirko bat. Esan dozue, bihar dutela, zuen laguntza zirko hori itzeko. Bihar dituzte aktoriak, bihar dituzte eskularak ino dituzte.